asmoz sortu genuen. Hau da, enpresak jabetza industriala eta intelektuala aktiboki kudeatzera pasatzen lortu nahi dugu, jabetza industriala eta intelektuala maila estrategikora eramanez. Proiektuaren hasieran egindako barne eta kanpo analiziak oso baliagarriak izan dira gure zerbitzuan hobetu beharreko alderdiak detektatzeko eta baita gure bezeroekin izandako elkarrizketetan kontrastatzeko. Proiektuan zehar, Mondragon Unibertsitateak gidatutako tailer parte hartzaileekin pertsonen zentratutako diseinu tresnak erabili ditugu eta gure bezeroen lehiakortasuna indartzeko eta hobetzeko lagunduko duten bi zerbitzu nagusi diseinatu ditugu. Galbaianentzat proiektu hau oso lagungarria eta interesgarria bilakatu da.